Arratsaldeon denoi, yo soy David Peterson, en parte responsable por este ciclo de charlas y tengo el honor hoy de presentar a nuestro conferenciante de hoy, que es Julen Manterola. Primero, algunas palabras un poco como sobre el sentido de las charlas. Cuando ideamos un ciclo de conferencias, tenemos claro desde el primer momento que el componente filológico era tan importante como la historia. Sin embargo, estamos ya en la quinta charla, que es la primera charla sobre la lengua en sí. Pero eso tiene su sentido, ¿no? Porque las charlas históricas han sido realmente para marcar el contexto, para luego el plato fuerte, que es el que vamos a degustar hoy, que es el contenido filológico. Fijaros que en Guipúzcoa este mismo año se está celebrando el milenario también de la aparición por primera vez del corónimo Guipúzcoa. Y fijaros también el revuelo que ha supuesto, remontando otro milenio para atrás, la aparición de la mano de Irulegui. Pero en ambos casos se está hablando pues, de una palabra, quizás, en euskera. Aquí tenemos un corpus excepcional, como lo va a explicar mucho mejor que yo, Julen, de unas 300 palabras, de 300 nombres de lugar aquí en Álava. Su valor e importancia filológico es realmente extraordinario y eso explica la importancia que también damos a las últimas dos charlas. Para explicarlo hoy tenemos, como he dicho, a Julen Manterola. Es nativo de Irún, lleva ya media vida, algo más incluso, en Vitoria-Gasteiz, donde ha sido discípulo del gran Joseba Lacara, que está aquí acompañándonos hoy, y por lo tanto nieto académico, supongo que de Koldo Mitxelena. Representa, incluso se puede decir que lidera, en parte un cambio generacional en los estudios de la filología vasca en la Universidad del País Vasco, aquí en Vitoria-Gasteiz, donde, por ejemplo, actualmente es secretario académico del Departamento de Lingüística y Estudios Vascos, y donde también codirige el primer Congreso Internacional sobre la historia de la lengua vasca, que se va a celebrar aquí de nuevo en Vitoria-Gasteiz dentro de un mes. Antes trabajó durante años en el Diccionario Histórico Etimológico del euskera, codo con codo con el añorado Iñaki Segurola y bajo la dirección del mencionado profesor Lacara. Los testimonios de la reja tienen un lugar destacado en dicha obra, así como también en otros muchos trabajos de Julen. Solo voy a citar algunos de ellos, pero desde su tesis doctoral, por ejemplo, donde cita, y le cito textualmente su tesis, donde el análisis comienza con la reja. Se ha centrado sobre todo en la emergencia del artículo definitivo vasco, aparte de los demostrativos, y otros tantos ensayos sobre morfología, etimología y, en fin, la historia del euskera. Siempre generoso con su tiempo para aconsejarme a mí sobre cuestiones de filología vasca, generalmente para explicarme por qué mi nueva teoría no funciona. Pero es sin duda la persona que con más tesón ha trabajado la reja desde la perspectiva lingüística. En consecuencia, lógicamente, ha estado involucrado también en la concepción y la organización de estas charlas desde el principio. Y aunque inicialmente, en acorde con su modestia, él no quiso intervenir directamente, es la persona idónea para dar la charla de hoy y explicar el lugar y la importancia de la reja en la historia de la lengua vasca. Julen, te cedo la palabra. Eskerrik hanitz, David. Uste dut ikusiko zuela zergatik eman dudan nire eskerra zubereraz, hitzaldiaren bukaeran agertuko baita 21. mendeko Arabako euskarak nolako soinua izan zezaken. Hitzaldia egingo dut euskaraz, diapositibak gaztelaniaz izango dira, hainbesteko erraztasuna ez dutenentzat. Hitzaldia, ez dakit zoritxarrez edo zorionez, hitzaldiak izango ditu
Davidek ezarritako muga zabalen barrenean ezarritako murriztapen batzuk. Ez dute inondik ere analisi filologiko sakon bat egingo, errejan agertzen diren izen guziena, baina bai erakutsiko dut Bertego errejako datuek zertarako bidea eman lezaketen. Hitzaldiak beraz, Arabako Erdiaroko euskara, Don Emiliako reja, Goldearen arabera, el euskera medieval de Álava, según la reja de San Millán. Davidek aurreratu du bosgarren hitzaldia dela, honek abantaila batzuk ematen ditu. Batetik, eta maila praktikoenean ikusiko du, atzean daudenentzat uste dudalako, prestatu ditudala diapositibak pixo bat normalen, baino goraxiago. Baina horretaz gain ematen dit aukera ere bai, aurreko hizlariek egin dizkidaten, egin dizkidaten, filologo gisa egin dizkidaten galderei erantzuteko. Aldi berean, niretzat plazera izan da aurreko historialarien gogoetak entzutea, niri ere galdera batzuk suertatu zaizkidalako, eta egia esan galdera horietatik prestatu dudalako nire hitzaldia. Orduan, berez, hitzaldi honen helburua da aurreko hizlariak, lehengo asteko hizlariak Agustin Azkaratek esaten baitzuen nola zen, yo soy un hombre dubitatibo, behar bada ez tira hitz horiek, baina dubitatibo hitza hor zegoen. Ni ere etorri naiz, zuengana etorri naiz, nire zalantzak agertzera eta nire galderak agertzera. Eta historialariek eginiko planteamenduetatik niri suertatu zaizkidan galderak zuekin partekatzera. Alde horretatik, nik hitzaldi hau, ez dakit hola esan daiteken, ez baita erabat elkarrizketa bat izango, baina bai nik ikusten dute hau elkarrizketa bat bezala filologoon eta historialarion arteko elkarrizketa moduan ikusten dut. Behar baino gutxiagotan egiten duguna, baina hemendik aurrera espero dut hitzaldi hau espaldin bada bestelako bide batzu, bestelako zenbait ekimen eta bidek elkartuko gaituztela. Hitzaldia ikusiko duzue 3 ardatzetan antolatuko dut. Horren aurretik, sarrera modura fita, Michelena aipatzen baita, ekarri nahi izan dute fita ere, Fidel Fita 19. mendeko lan batekin. Michelenak berak aipatzen baitu gauza hauetan aitzindari bezala, eta aurreko hitzaldi batean Ernesto Pastorrek berak galdetu baitzidan, aizu, eta Asperenen kontu hori zer da, Michelenarena bakarrik, Michelenak ekarri zuen, edo jarri zuen mai gainean bakarrik. Eta enuen jakin erantzuten, enuen gogoan fitak zer esaten zuen, egia da Michelenak bezala ez duela ezer olakorik aipatzen, baina zerbait Asperenei buruz bai esaten du. Hau da, Fidel Fitaren artikulua, El Vascuence Alavés anterior al siglo XIV, 1883an idatzia. Hor, bi agiriren arteko konparazio egiten du bat, pixka bat berantiarragoa den agiri baten eta rejaren artekoa. Hor, esan dizudan bezala, honekin badukat nik, esan dizudan bezala, Becerro del Monasterio de San Millán precioso cuadro geográfico del 1025 gisa deskribatzen du reja, eta esaten digu, honek lagunduko digula, aintzinako euskararen fisonomia arkana delako hori argitzen. Fitaren ondotik, ez dut lan hori hartu, ez dakit nork aipatu duen tartean, zein filolog aipatu duen Fitaren eta Michelenen artean zera, baina Michelenaren lan hau da mugarria. Eta bertan, aparentzia arkaika de la lengua bezala izenburu gisa hemen jarri dudan hori hortaz mintzo da Michelena. Honela esaten digu, no hay probablemente ningún documento medieval en que los nombres vascos tengan un aspecto tan arcaico como en este. Hori aurreko hitzaldiren batean, edo batean baino gehiagotan agertu da.
Orain artekoan ez da agertu ordea, horretaz gain, arkaismo horiek zertan, hori da hain justu guri filologo gisa interesatzen zaigun, arkaismo hori zertan datzan zehazki. Eta batetik dugu, hitzak gaur egun baino luzeago, izenak gaur egun baino luzeago agertzen dira. Hemen ez du agertzen Mitxelenak, niretzat espektakularrenetako bat da erentxun nola zen Rejan Ereinzguhin. Etimologo baten ikuspegitik, nik esango nuke ez dagoela modurik erentxun batetik Ereinzguhin bat berreraikitzeko, ez badugu Ereinzguhin bera dokumentatua, eta horrek berak ematen du Rejaren balioaren neurria. Baina bestela oroar Mitxelenak aipatzen ditu bahaeztu, maeztu, rentzat, ez dakit hemen atxe bat sobratzen zaion, ularentzat, atzizki honen forma, ikusiko du gaur behin baino gehiagotan agertuko zaigula. Eta horretaz gain, aipatzen du, gaur etengabe aipatuko dugun, asperenaren etengabeko agerrera. Eta horrek Euskararen berrereiketarako zer esangura duen, ustut, zeharka baino gehiago agertuko dudala gaur. Orduan esaten digu, la abundancia de H's que da un aire tan vasco-francés a este documento, uste dut honek emango digula gero pistaren bat edo beste gaur aurkezpen honetan aipatuko ditugun edo egingo ditugun galdera batzuentzat. Eta gero esaten digu, incluso al parecer tras L, R, R eta R. Nik gaur berritasuna edo arkaismoa zer den beti da erlatiboa. Apariencia arkaika de la lengua horretaz baino, hizkuntzaren itxura arkaikoaz baino, ni saiatuko naiz esplikatzen, edo saiatuko naiz fokoa ezartzen, berrikuntza gramatikaltzat ditugun batzuetan. Horrek emango digutelako, nire ustez behintzat, edo horretan saiatu naiz, horrek emango didalako aukera historialariek eginiko ekarpenekin lotura bat ezartzeko. Beraz, funtsean 3 puntu hauetan, lehen aurreratu dizuet nire hitzaldia 3 puntutan antolatuko nuela, 3 alderdi hauetaz arituko naiz. Batez ere guri interesatzen zaiguna hemen erdian dago, baina horren sarrera moduan azalduko dizuet euskarak zenbateraino zegoen zabaldua Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo. Horrek lagunduko digulako kokatzen Reja bera non dagoen geografikoki, baina baita gramatikalki ere, linguistikoki ere non kokatu behar dugun. Bereziki erdiaroaz ari garenean. Jarraian, saiatuko naiz argitzen, nolako euskara islatzen duten Rejako izenek. Horregatik ari nintzen aurko diapositiban, aurrekoan, berrikuntzez, berrikuntza erlatiboez. Eta azkenik egingo dut, ez dakit, jolas bat, edo ekarri nahi nuen ona, galdera hau eginik esan nezakena. Nolako soinua, ze soinu izan zezaketen Rejan agertzen zaizkigun izenek. Hau pixkat, neurri handi batean lotuta dago, gaur ez dut gaur hemen ikusi, PP Saiz, beti nazten ditut, Arabako artxiboko zuzendariak eginiko antolaturiko erakusketan, fondo bezala, ambienteko musika bezala jarri duten izenen deklamazio horrekin, iduriz jendeari eskatu zieten Rejako izenak auskaz hitzaten, eta horiek grabatuta erakusketaren fondo bezala agertzen da. Pixkat hortik, neurren diaten hortik abiatuta, horretaz ere arituko naiz. Euskararen edaduraz, mapa klasiko bat, hau biztanda eguneratu beharko genuke, hau intxaustiren divulgazioko liburutik aterea da. Beti...
Vale. Blokeatzen da irudiak agertzen direnean. Ados. Orduan, pentsatu behar dugu, mapa horren gero agertuko zaigu berriz. 10. 11. mende horietan, toponimo, euskal toponimo garbiak aurkitzen ditugu, gaur egungo Euskal Herriko Euskal Herriaren lurralde guztietan. Bai? Eta gero gainera ditugu beste bi eremu, Burgos eta Errioxa, eta gero, esan dezadan modu zabalean, Pirineoak. Ados? Orduan, honen arabera beste maparen bat ere ekarri dut, inguru honetan euskara bazen eta Pirineotan ere muga non ezartzen den hori beste kontu bada. Ekarri zuet beste mapa bat, pasatzen badu, hementxe. Hau Menendez Pidalen mapa da, ez da ingarbia, baina hemen leyendan agertzen da, Pirineotako hau 6. mendetako euskarari omen dagozkion, gero ikusiko dugu ze problemak izan ditzakegun, ze problema izan dezakegun hori zehazteko, eta gero Errioxa eta Burgoseko euskarari dagokiona, ikusiko duzu euskara hau eta Arabakoa eta Errejak dakarrena funtsean bat direla. Alderdi gramatikal jakin batetik behintzat. Pasatzen duen. Ekarri zuet mapa xeago bat, hau zera da, Burgos eta Errioxa arteko muga, Araba hemen duzue, Araba Errioxa inguru horretaz ari gara. Ekarri izkizu eta adibide batzuk, pasatzen badu, eremu honetan agertzen diren, eremu zabal, gaur egungo esan dezagun 7 probintziak gehi, Pirineoak gehi Errioxa, gehi Burgosen agertzen diren izenak. Nolako izenak agertzen diren. Izen hauekin berarekin, hemen gorriz markatu ditut, eta nahi dut horretan jardezazuen harreta, markatu ditut interesgarri egin zaizkidan fenomeno gramatikal batzuk. Horiek emango digutelako, horiek ezarriko dutelako zenbait aingura, gero historialariek esandakoekin egin nahi dudan konparaketarekin. Adibidez, hauek Baxe Nafarrokoak eta Lapurdikoak dira, orduan Ekioz bezalako zerbait dugu, hau toki izena da, Otsoiz persona baten patronimikoa da, eta Sorapuru dugu. Hemen Soro dugu, baina jadanik Erdiaroan Sora agertzen zaigu. Gogoan atxiki ezazue hori eta ikusiko dugu noraino eramaten gaituen. Gipuzkoari dagokionez, Bagozu Larraburu bezalako zerbait dugu, berriz ere Larre izango genukena, Larra dugu, 1014koa da. Honi ere, alakoei ere begiratzea nahi dut. Antzieta bezalako toki zen bat, eta gero Zurzaiate, honek printzipioz ez du nik gaur aztertuko ditudan kontu gramatikal horien berri ematen, baina ikusezazuen Gipuzkoan ere, eta bezalakoak ditugu, edo Sora dugun bezala iparraldean antzekoak. Nafarroan, hemen berriz ere lehengo iparraldean ikusi dugun antroponimo hori, Otsoiz, hor datak dituzue, More Bilibilea, mentxe artikulua duzue, hau importantea da, artikulua eta hemen agertzen den Lizarraga hau, horiek denak dekinabide mugatuarekin lotzen baitira. Hauek ekarri ditut pixat erakusgarri moduan, gehiago ere baditut, erakusgarri moduan ikusteko nolako euskara genuen 1000. urtearen inguruan. Ez 1025ean, soil 1025ean, baina inguru horietako euskara da, 11. mendea da. Bizkaian, iturri gisa Bezerro Galikano de San Milan hartuta, Madariaga dugu, berriz ere agarekin, Urjo Genaga, sursun agertzen den hau, seguraski Genaga irakurri behar dena, hemen berriz ere aga. Hemen duzue 1083an Dorrondua, ustez artikuluarekin, eta gero hemen azkenik eta bat, Murueta, 11. mendekoa, hau ere. Araban, nahiko hitz egingo dut gaur Arabako ez, beraz naiz luzatuko hemen. Eta gero ditugu Burgos eta Errioxakoak, esaten dizuen hauek eta gure hemen Burgos eta Errioxako lekukotasunak Erdiarokoak. Eta gure euskara bera da.
Ikusiko duzu zergatik jartzen dudan enfasia honetan, ez delako kasu guztietan hala. Orduan, larra ederra honetan, ez dakit hau hauskatu behar den edo ez, baina 869 da, artikulu bat duzu hemen, eta gero bat duzu larra aldaketa. Hau esanguratsua da. Hemen 245 hitz bera, baina kasu honetan ez dago larra. Bueno, batzutan olako txandakatzeak baditugu. Zufiuriren kasuan, hor ez dago ez gaur interesatzen zaizkidan datuak, baina besterik ez bada izen hauek politak direlako eta erakusten dituztelako gaurko hitz batzuen antzinako zerak, formak, hortxe ekarri dut. Ezkerraren kasuan, ezker hitzarekin lotu behar baldin bada, eta hori Davidek beharra da azalduko digu hobeki, hemen artikulu bat dugu, baldin eta hala baldin bada. Gero dugu Lizarraga, hau ere Davidek ondo ezagutzen duena, berriz ere aga tzizkiarekin. Eta gero, Nuño faltza juri ekarri dut, hemen duzu berriz ere faltza edo baltza, hemetxe A artikulua. Hemen Errioxan, Burgosen ditugun izen hauek eta Gipuzkoan iparraldean dugun euskara bat eta bera da, gramatikalki. Zer gertatzen da Pirineotako euskararekin? Ditugu horrelakoak. Esterri, Ardanui, Andorra, Baldaran, Eskalarre, Alaskorre, Ilaskorre, Uribida, Urdosa, Broate. Badute euskal soinu bat, euskal itxura dute. Ados, baina itxurekin zer egiten dugu gramatika historikoan. Itxurekin gauza handirik ez. Guk bilatzen ditugu korrespondentzia fonetikoak, ez gara hasiko orain hori esplikatzen, baina bilatzen ditugu ere bai kidetza morfologiko minimo batzuk. Eta hemen problema da, nik Pirineotan, borobilera ez zaitatera, Pirineotan ez dut aurkitu A artikulu bakar bat ere, ez dut aurkitu eta bakar bat ere, eta ez dut aurkitu aga bakar bat ere. Euskarazkotzat jotzen dira korominas ezkeroztik, baina ez dute partekatzen beste euskal herrietako euskal lekukotasunen gramatikarik. Hementxe agertu zait. Hau da gakoa. Alde horretatik, uitzutzen baldin bagara lehengo mapa honetara, agertzen zaidan, guk dugu eremu bat, modu zabarrean, eman dudana, gure euskara eta Pirineotakoa. Nik batzutan zalantzan jartzen dute euskara den ere. Euskara baldin bada, ez da gure euskara, edo da arkaismoz beteriko hizkuntz egoera baten lekukoa, edo kasualidadez eta aga eta artikulua erabiltzaren moda leku izenetara zabaldu ez zuena, baina niretzat misterio bat baino gehiago da zerbait honen aurrean kontu zibiltzera eramaten nauena. Guri denaren interesatzen zaizkigu hauek. Zergatik? Arabako euskara, rejak dakartzan Arabako lekukotasun horietan denetan, aga eta A artikulua soro-sora bezalakoak ditugulako. Beraz, ze motatako hizkuntza, ze motatako euskara islatzen dute rejako izenek. Hemen hasiko naiz, saiatuko naiz historialariekiko elkarrizketan. Toponimia printzipioz har lezakete historialariek zientzia laguntzaile gisa, historiaren zientzia laguntzaile gisa. Ekarri dute Pastor eta Larrearen artikulu baten aipua, oso modu gardenean ematen baitute toponimiaren eta historialariek egin dezaketen, egin ditzaketen gogoeten arteko lotura. Esaten dute, la cristalización de los núcleos de habitación conlleva la fijación de los topónimos. Hau ere, gogoan edukizazue. Arituko baikara, aurrera xeago arituko bainaiz, nire ustez berriak diren, garai horretarako berriak diren toponimoak, garai horretan finkatu zirela eta garai horretan sortu zirela, eta horrek bat egingo luke beraien marko historikoarekin, historialarien ezartzen duten markoarekin. Orduan,
toponimia baldin bada historiaren zientzia laguntzaile bat, gramatika historikoak laguntzen digu, orain kontatuko dizudan aga, a, eta soro, sora, larre, larra eta horiena, horrek gako batzuk ematen dizkigu toponimia ulertzeko. Gramatika historikoaz dakiguna, euskararen gramatika historikoaz dakigunak, ematen dizkigu gako batzuk ulertzeko toponimia. Eta beraz, gramatika historikoa har liteke historiaren beraren zientzia laguntzaile gisa. Niri toponimia baino gehiago interesatzen zait gramatika historikoa. Gramatika historikoak nolako azalpena eman lezaken toponimiaz. Bestela iruditzen zait batzuetan dela jolas, batzuetan pankroniko xamarra, eta iruditzen zait, ikusiko duzu zergatik esaten duan, iruditzen zait gramatika historikoak laguntzen digula zenbait zedarri kronologiko ezartzen. Galdera da, historialarien horri erantzunez. Gramatikak, itzultzen nahi naiz alderantziz, Rejako izenen gramatikak islatzen du historialariek onartu oiuten Arabako garapen demografiko eta landa eremuko garapen hori? Hori da galdera. Historialariek, eta historialari ezari naizenean da lehengo bi historialari ezari naiz, Pastor eta Larreaz, esaten digute 5. mendean presio demografiko apaleko zerbait etorri zela, erromatar egituraren gainberaren ondotik, eta bagenituela gune batzuk, baina han-hemenkakoak. Eta esaten digute era berean, 8.-9. mendeetan hasi zela garatze demografiko bat. Eta esaten digute ere bai, 1000. urteko populazio hori dela prozesu horren ondorio zuzena. Berriz ere itzuliz aurreko galdera da hori guztia gure gramatikak, Rejako izenen gramatikak islatzen ote duen. Hori da galdera. Orduan, Pastor eta Larreak zer egiten dute? Pastor eta Larreak egiten dute, ez dute sakontzen, ez baitira hizkuntzalariak, edo ez dira filologoak, aipatzen dute tradizioz heldu zaizkien bi puntu. Hain atzizkiarena, gutxienez Karo Barojaz geroztik heldu dena, eta tegiri dagokion aipamentxo bat egiten dute. Hain eta tegi izen hauen aurretik maiz persona izenak agertzen baitira. Eta, baina ez dut etorriko, Markalain bezalakoetan, halakoetan onartzen da populazio baten sorreran persona bati lotutako, jabe bati lotutako eremu bat zegoela, eta izena hortik hartu zela. Niretzat problema da, hain horrek baditu 1000 arazo, eta orduan nik nahiago dut gauza ziurretara jo. Pentsatzen dute ez duela merezi hemen orain astea hainek zenbateko nolako artikulu salda ekarri duen hain atzizki horrek. Ni arituko naiz nireaz, eta nireak dira artikuluak eta deklinabidea, elkartu eratorritan ikusten ditugun konposiziozko fenomenoak, elkartu eta eratorritan ikusten ditugun fenomenoak, larre, larra, baso, basa eta halakoak. Eta gero ekarri dut azken puntu bat, transferentzia morfologika izenburupean ezarri dudana, ez dakit, aurreratuko dizuet, baina galdetzen baizuet Gasteiz zer den, galdetzen baizuet larre ederra, Burgoseko larre ederra horri zer den, edo zeinek erantzun dezake. Gasteiz zer da? Bai, euskal soinua du. Zer da Gasteiz? Niretzat Gasteiz ez da gardena. Morfologikoki ez da gardena eta bestela ere ez. Badakit izan direla teoriak horretaz, badakit gartz eta olakoekin eta are hartzekin lotu izan dela. Baina niri gustatzen zait gauzak dakidanetik edo dakidan horietara mugatzea, gero ez dakigun horietara zabaltzeko. Eta gaur arituko naiz horietaz, dakidan txo horietaz eta gero bestelako kontuz. Denbora kontrolatu behar dut.
Artikuluak eta dekinabidea. Klase bat emango dizuet, sentitzen dut, tokatzen zaizue. Nondik dator artikulua? Arria, la piedra, arriaga batetik arriak dator, arrietan batetik en las piedras bezalako bat itzuliko genukena. Hau dena dekinabide mugatua da. Eta hau guztia dator erakusleetatik. Hemen ikusten duzuen erakuslea ez da euskara batukoa, baina zurotarrek. Bizkaitarrek honen antzeko zerbait egiten dute. Hau ez da existitzen, baina hetan eta hen bai existitzen dira oraindik ere gaurko euskaldun batzuek euskara batuan haietan esaten duguna, hetan esaten dute. Eta euskara batuan haien edo heien esaten dutena, hen esaten dute. Orduan, printzipioz dekinabide mugatu hau, hemen ikusten duzuena arria, arriak, arrietan, arrien, hau guztia irakusletatik dator. Hau, sinistu barri dazue, bai? Mitxelenak zer esaten digu artikuluaren eta funtsean dekinabide mugatuaren kronologiaz. Hori, data hau nik jarri dut, ez da Mitxelenak ez du ematen, Mitxelenak bai esaten du erdiaroan ugaritu zela artikulua. Bai? Nik ezarri dut hemen 8. mendea. 8. mende hau iruditzen zait goi erdiarorako ongi dagoela, ikusirik lehen Burgosen genuen 879, oso atzera egiten nahi naiz. Hemen Burgosen 9. mendean badugu ja artikulua. Orduan pentsatzea 8. menderako sistema hori martxan zela, iruditzen zaite egokia edo dela, edo bere hasikinetan behintzat zegoela egokia dela. Gogoan izan ezazue, kronologiari, 8. mendearena. Karri dizkizuet Errejako adibideak, pixka bat Erreja eskuliburu zoragarri horretaz aparte, hemen diapositibaten ere ikus dezazuen. Errejan agertzen dira dekinabide mugatuko zatitxo horiek, baina oraindik asperenarekin, nire ustez jatorrizko asperena den horrekin. Azazaheta bezalakoak, gero ikusiko dugu horiekin nola hauskatu behar diren. Edo errojeta bezalakoak. Edo, hau da gaur egun saseta, sagasajeta. Azentua ez dakit non jarri behar den. Sansojeta. Hauetan denetan agertzen da eta bat, bere asperen eta guzi, nire ustez islatzen duena, oraindik dekinabide mugatuaren sistema hori etzela erabat. Etzela erabat nolabait esateko izenari lotua. Horrek eramaten nau pentsatzera ere bai, ea 1025ko datarekin agertzen diren hauek benetan noizkoak diren. Hemen historialariek eta aritzen dira aurrekoan Davidekin eta aipatzen genuen, hauek 12. mendeko kopia batetik heldu zaizkigu, Errejako hauek, eta kopiaren kopiak dira. Artikuluak sortu baldin baziren 8. mendean, 1025ean, oraindik asperena dugu. Badago 200 urteko tarte bat, ez dakit, niretzat zera dena, gakoa dena. Baditugu beste eta batzuk atxerik gabekoak, Haztegieta, badira. Galjarreta, hemen ere ez dago atxerik. Nire ustez, hemen aitortzen dizuet, denak hizkuntzalari edo filologo guztiak ez gaudela ados, badakit badela jendea adurtza honetan ez duena artikulua ikusi nahi. Edo ez duena asperena artikuluaren formaz hartzat ikusi nahi. Esango nuke adibidez, badakit Ander Rosek honen kontra hitz egin duela artikulu batean, badakit Patxi Salaberri honekin ere etzegoela konbentzituta. Haiek argudiatzen dute hemen atxea izan daitekeela loturazkoa. Nik ez dut horretan sinisten, loturazkoa ezin izan daiteken puntu batzuetan ere agertzen delako. Hori bezain sinplea. Horiek dira xehetasunak behar bada hemen interesatzen ez zaizkigunak. Baditugu mordoxka bat, niretzat hauek guztiak dira A artikuluak. Ha, hauek. El Jorzaha, aitortu behar dut hau ez dela Errejakoa, gaizki, atera zait, hau Otazaha da. El Jorzaha hau ez da Errejakoa, baina Bezerro Galikanokoa da.
hemen esango nuke inork ez duela zalantzan jartzen larrean A artikulua denik. Bai? Beste hauetan problema da, asperen agertzen dela, eta izan da jende zenbait, Mitxelenaz geroztik, lotu izan duena atzizkiaren balizko forma luzeago batekin. Azpurua, men tilde eta guzi, hau ere, esango nuke inork ez duela zalantzan jartzen artikulua denik. Mengano goien bezalako batean, hemen ere sinistu behar diazue dekinabidea dagoela, superlatiboa dekinabidearekin lotzen den neurrian. Euskaldun gisa ez dakit noizbait pentsatu duzuen, baina superlatiboak eta genitibo pluralak berdin-berdinak dira. Mutil handiena esaten dugu, eta esaten dugu mutilena genitiboa. Formaz berdin-berdinak dira. Eta aspaldidanik onartua da genitiboak eta genitibo pluralak eta superlatiboak jatorri bera partekatzen duela. Hauek ere jadanik agertzen zaizkigu. Agertzen zaizkigu atxerik gabe eta agertzen zaizkigu atxerekin. Goien agertzen zaigu. Bitara agertzen da. Hemen esplikatuko izkizuet, mapa hauek ez dakit ondo den nik esatea, baina ez dute ezertarako balio. Zergatik egin ditu dalako harin xamar eta gauza asko fintzeko izango nituzkelako, baina bai ematen dute historialariekin elkarrizketan aritzeko dudan gogoaren berri. Orduan ez hartu jainkoaren hitz bezala, baina bai iruditzen zait hauekin, toponimo hauekin olako gauzak, ikuspegi gramatikaletik olako gauzak egiten hasi behar dugula. Hasi beharra dugu euskal gramatika mapetan jartzen. Gaurrengo dialektologoek egiten duten bezala? Gauza bera, erdiaroko toponimiarekin, gauza berbera. Hori erabat egingarria da, datuak daude, falta da jendea eta denbora, eta diru pixkat ere bai. Hauek dira, orain ikusi ditugu eta A, eta aga eta horiek, hauek dira rejan agertzen diren eta A, aga eta N guztiak. Hauek dira guztiak. Ez dakit, nien naiz gai hau interpretatzeko, hau da atera zaidan hau da atera zaidan mapa, eta ikusiko dugu, gero hemendik aurrerako eztabaidetan edo elkarrizketetan zer ateratzen den. Hauek dira berriz dekinabiderik gabeko izenak. Gehiago dira, biztan da. Interpretazio horik egiten enaiz hausartuko oraingoz. Horretan utziko dut. Ekarri dizuet, esan bezala, mapa hauek ekarri izkizuet, esan bezala, erakusgarri moduan, ikus dezazuen nire ustez nolako gauzak egiten hasi beharko genuken. Ikusiko dugu, fenomenos de composición honen atal honen bukaeran, ikusiko dugu historialarikin nolako elkarrizketa nahi nuken izan. Men berriz ere klase labur bat emango dizuet. Nire ustez gauza erresak dira, baina ez da noizbait pentsatu zuen, Sallaun bezalako baten kasuan, zer gertatzen den horrekin? Ez da hitz horretan bakarrik gertatzen, automatikoa da, oso osasun dugun bezala, basati dugun bezala, horietan denetan horiek guztiak erdiaroan dokumentatzen hasten dira. Eta hori gertatzen da, bukaera duenetan, ez ditut fenomeno guztiak ekarri, bakarrik interesatzen zaizkidanak. Baso gehiagun, Sallaun dugun, etxe gehi etxadi, gero ikusiko ditugu etxa berri bezalakoak. Herri gehi zain, ertzain, hemen galdu egin da. Fenomeno hauek noizkoak dira. Duela 2000 urteko euskaran agertzen da? Nik gero eta zalantza gehiago dut, baina printzipioz ez, hori da erdiaroko garai batean kokatuko genuke. Mitxelenak behintzat ez du ikusten askidaturik kontrakoa esateko. Duela 2000 urte ez omentzegoen horrelakorik. Gero badira arteje bezalako txandakatze batzuk, duela 2000 urtekoak, ez dakit, horiekin sakondu behar dugu. Bada beste bat azken 10 urtetan pixat molestatzen hauena, eta da Oiasoren etimologia. Oiasoren etimologia oianekin lotu behar baldin bada, hor lehendabiziko hitzari zerbait gertatu zaio. Ez da hemen agertu ditugun kontuetarik, baina gauzak elkartzean, hitzak elkartzean,
zerbait gertatzen zela behar bada ez da erdiarokoa bakarrik. Hori esango nuke oraindik ez dagoela behar bezala zehaztua. Printzipioz onar dezagun, hauek guztiak, bokal hauekin gertatzen direnak, erdiarokoak direla. Mitxelenarekin bat, eta esango nuke ere bai, Julen Manterolarekin bat 180an, oraingoz. Hauek ere rejan baditugu, arterekin, artaza. Etxerekin, etxabarri, men adugu. Oterekin, otaza, men ondo dago. Basorekin, basa uri. Arzubiagaren kasuan hemen harri dugu, printzipioz, harrizko zubiak diren tokia dirazten duenek, eta harriren kasuan herri ertzain dugun bezala, harri har dugu, arzubi dugu. Ikusten duzue, zera direla. Hau da, lehengo mapa, nombres con declinación vasca, deklinabidea zuten aga eta horiek zituztenak, eta horren gainean ezarri dut fenomeno hauek dituzten izenak. Etorkizuneko interpretaziorako ikusiko dugu zer ematen duen horrek. Artikuluak, deklinabidea eta konposiziozko zer hauek ikusi ditugu. Nire gogoeta edo historialariei egin nahi didan proposamena edo historialariekin izan nahi duan elkarrizketa horretan, esan nahi diet, hain eta tegirita begiratzea baino, tegik ere baluke bere historiotxoa, baina behar bada kronologia zehatzago duten dekinabidearen eta basa eta alakoei begiratzea egokiagoa dela. Horiek goi erdiaroko kronologia dutelako. Eta kronologia horrek, erabat egiten duelako bat, Ernesto eta Pastorrek esan genuen, Pastorrek eta Larreak ezartzen duten populazio horren ugaritzearen kronologiarekin. Orduan, printzipioz, pentsa genezake toponimo hauen sorrerak dela garaikidea, Pastorrek eta Larreak aipatzen duten la kristalización de los núcleos erdiaroko horrekin. Arestian aipatzen zuten, lehenago aipatzen zuten jende ugaritze eta gune ugaritze horrekin lotuta. Nire hitzaldiaren hirugarren zati honetan, gardentasun morfologikoaz ari bainaiz, egingo dut, lehendabizi baieztapen bat, eta ikusiko dute nora eramaten gaituen honek. Esaten dute, zenbat eta gardenago morfologikoki, pentsa genezake, orduan eta modernoagoa dela. Guk hitz bat ulertzen baldin badugu, horrek aukerak ditu modernoa izan dadin. Ikusi dugu 879ko larra ederra bat, badakit ez dela modernoa, baina termino erlatiboetan pentsatu behar duzu. Mendiolja bezalako bat baldin badaukagu, edozein euskaldunek ulertzen du hau. Hau erabat gardena da. Atahuri baldin badugu, hau ere gardena da. Ikasi dugu gaur, ate-ata egiten dela, horlako zerbait izan genezake hemen. Asarte, hemen aitz baldin badugu eta hemen arte, hauek oso gardenak dira. Kokatzen baldin badugu erdiaroko garaian, hauek ez digute ematen, ez dute artikulurik eta ez dute komposizioko formarik, baina gardenak dira, nik apustu ingo nuke hauek ez direla duela 2000 urteko hitzak. Hori da, pixat gogoeta hori da. Duela 2000 urteko euskararekin ari gara, ala duela 1200 urteko euskararekin. Badakit denak direla urrun, baina nik nire ikaslei beti galdetzen diet kontatu urteak eurotan edo dolarretan. Zer nahi hau dituzue, $2000 edo 1200. Eta horrekin hasten gara neurriak hobeto ikusten. Duela 1200 urteko euskarari buruzari gara, eta ez duela 2000 urteko euskarari buruz. Zumeltzuren kasuan beste. Zumel dugu eta atzu dugu. Zumel nola esplikatzen den, hori beste kontu bada. Uri gurenna bezalako bat, hori ere gardena da. Pentsatzen dut denak ados zautela nirekin, ez? Euskaldun gisa, hau gure euskara da. Hartzen baldin baditugu Pirineotako hori, Pirineotako ez da gure euskara, hau bai.
Jarjajia, zer da, gure euskara da? Baina hainbeste atxerekin, hainbeste asperenekin, itxura horrekin, euskal soinu bat dakarkigu, ez? Gehienez ere hori esan dezakegu, baina hemen ez dago euskal gramatika ezagunik. Eta niri gustatzen zait gramatika ematen dizkigulako gako batzuk, kronologia batzuk ezartzeko, kronologia erlatiboak, baina kronologiak, azken buruan. Jaurajinekin zer egiten dugu? Hau zer da? Egia da, eskualde horretan badirela muniajin, badira ajin urabagin, badirela mordoska bat, talde bat osatzen dutenak. Eta morfologia zerbait ikus genezake, baina ez da niretzat, printzipioz, baitut nire ideiatxoak, baina ez da morfologia gardena, ez da euskara gardena. Gaztehiz zer da? Bai, Gasteiz hitzaren milurtekoa ospatzen da orain, baina nik ez dakit. Nik ez dakit hitz hau noizkoa den. Ez dut esango duela 2000 urtekoa denik, hori ere ez dut esango. Baina esango dut hitz honek ez didala bere horretan ematen aingurarik ezartzeko haren kronologia. Aipatu nahi dut, Gasteizen baikaude, aipatu nahi dut Gasteizen misterioa zertan datzan. Batetik osagai ez ezagunak dituela. Hemen izango da ikusi nahi duenik atzizki bat, hiz atzizki bat, behar bat trokon izen agertzen den bera. Nik ez dakit atzizki bera den, ez den. Nik gaur etorri naiz ez dakit moduan. Aurrekoan dubitatiboren hildo horretatik, aurreko izlariaren dubitatiboren hildo horretatik, ni etorri naiz ez dakit ezer moduan. Gasteizen hiz hori zer den ez dakit. Eta gazte ere zer den ez dakit. Ez dakit. Eta gero bada beste puntu bat, nik ez duana aipatua ikusi, eta da hitz honek, ea zenbat hitz aurkitzen dituzuen, euskaraz hitz berean, konposatu gardenak ez direnak, behintzat, hitz berean S bat eta Z dutenak. Noizbait S eta Z izan duten, biak izan dituzten hitzak, biak berdindu dituzte. Adibide garbi bat, sazon, gaztelaniazkoa, euskaraz, esan dezagun, euskaraz bere ordaina du, eta da sasoi. Ez da sasoi. Euskaldunek bi soinu horiek saiestu izan dituzte. Beste hitz bat, sinetxi esaten duguna, testu zaharretara jotzen baldin baduzue, agertzen da sinetxi. Z bat eta S bat. Gaur egun guk aldatu egin dugu. Euskaraz hitz horiek, zenbat eta gehiago, ez ditut hitz arraroak erabili nahi, baina zenbat eta hitz bakarrago bilakatu, orduan eta nabarmenago dute S eta Z-ak hitz berean nahi ez izatea. Lexikalizatu ahala, S eta Z horiek berdindu egiten dira. Hitz honek bi misterio horiek ditu. Aukerak dira, pentsatzea hiz eta gazte bipuska horiek oraindik ez zirela erabat hitz bakar bilakatua, hori da aukera bat. Baina hemen hasten gara, berriz ere ez dakizkigun gauzetan. Hauek dira, nire mapa aurreratu izate, zertarako balio ez duten mapa hauek, harin xamarreginak direlako. Hauek dira, etimologia gardena duten Rejako izenen, Rejako izenen mapa. Etimologia garden bat niretzat Gasteiz ez da. Ola errea bai. Pixat neurri horretan ari naiz. Adurtzaha, bezalako batean, ez diotera bateko gardentasunik eman. Ez dakidalako lehendabiziko zatia zer den. Xetasun hori guztiak ez ditut azalduko, ez doazelako inora, baina honek berriz ere erakusten du nolako galderak egin ditzakegun, filologo baten ikuspegitik, historialarientzat lagungarri izan litezken mapak osatzeko. Eta hauek dira, berdez atera zait, hauek dira erabat argiak ez direnak, erabat gardenak ez diren izenak. Ez da oso ongi ikusten, baina ikusten duzu askoz gehiago direla. Hor ere muen. Hoi dira, nombre sin etimologia transparente al 100%. Hau nola egin dudan, nik hartu dut zerrenda, 307 izenak, eta hau izan da nire begiekin egindakoa. Zu bai, zu ez, hola egin dut. Nire alde esan behar dut,
urte batzuk pasatu ditudala hiztegi etimologikoan lanean, eta orduan begia horretara dudala jarria. Baina horrela egindakoa da, bai? Ez da konsensu batetik, filologoen arteko konsensu batetik ateratako zerbait. Bueno, bukatzen hasteko, galdetzen diot nire buruari nolako soinua izango zuten Rejako izenek. Hemen biru gauzatxo ekarri ditut. Bai? Ordu beteko hitzaldia dut, eta nahiko ondo ari gara denboraz, honekin bukatuko dut. Ariketa egin nahi baldin baduzue, eta hor dugun zera eskuartean izango duzuen liburuxka hori hartu nahi duzu, eta izenak irakurtzen hasi nahi baldin baduzue, eta jarri nahi baldin baduzue, Blanca Urgel eta ni neu PPek jarri gintuen, Arabako artxiboko buruak jarri gintuen ataka berean jarri nahi baldin baduzue zuen burua. Pentsatzen hasi behar duzue, LL hauek nola auskatzen diren, besteak beste, karri ditut nabarmenenak. SS hauek nola auskatzen ziren, NG hauek nola auskatzen ziren, eta biztan da, H hauek nola auskatzen ziren. Hartzen baldin badugu hau ez dakit ariketa nirekin egin nahi duzuen, hau nik auskatuko nuke, azentua ez dakit non jarri, aitortzen dizuet. Harri Zabalaga, holako zerbait. L hau, printzipioz izango izateke, italiar estiloan, bello eta holakoak, L bikoitz bat, horrelako zerbait. Harri Zabalaga, holako zerbait. Hau ekarri dut, aurreko hizlarietako batek Oila Ruizua auskatu zuelako, eta iruditzen zait interesgarria dela, gure ustez behintzat, hau Holla Ruizu edo izango zela. Gaur egun Olarizu da, ez dakit azentua nola izango zen, baina eta Asperenarekin zer gertatu den. Olarekin lotzen baldin bada, Asperena behar bada hemen espero genezaken, gero ikusiko dugun bezala. Baina dagoen bezala, Rejako lekukotasuna dagoen bezala irakurtzen baldin badugu, Holla Ruizu bezalako zerbait, L bikoitz horrekin. Gehiago, hau da gaur egun, Langraitz inguru horretan dagoen herria, Zaballa, gaztelaniazko evoluzioan Zaballa. Balaena bezalako batek, balena eman du gaztelaniaz, latinetik gaztelaniarko bidean, balaena, balena, euskaratik gaztelaniarako bidean edo romantzerako bidean gauza bera eginda, baina oinarri euskal hitz bat hartuta. Horren, Zaballa auskatzen zena, gero Zaballa egin dute erromantzedunek, baina euskaldunek Zaballa auskatzen zuten. Zer gehiago? Pixka bat adibide gaiztoak ekarri nahi izan ditut, hau gure ustez Mendixur auskatu beharko da, bi ese horiek olako soinu bat isla lezakete, eta hemen bi eserekin agertzen dena ese luzeak dirauek, nik ez dut uste Esabarri auskatu behar denik, inondik ere, hauek Etxabarri edo izango ziren, TS bat islatzeko. Orduan, Rejako gauzak hartzen baldin baituzue, hau ekarri dut hori hortaz ohar zaitezten, kontuan izan behar duzue, grafia berberek ez dutela beti soinu berdina adierazten. Hori da, adibide honekin adierazi nahi izan dudana. NG batzuk, badira mordoxka bat, batzuk NG, arangiz NG-rekin agertzen da, eta arangiz irakurri behar da. Bai? Baina abendainu irakurri behar dela uste dugu. Ados, horiek dira zer batzuk. Tzuliko nahi hasierakora, eta honekin eta beste puskatxo batekin bukatuko dut. Hauek Michelenaren hitzak dira. La abundancia de H, que da un airetan basko-frantzes a este documento, eta horretaz itzen gizut. Asperen mordoxka bat ikusi ditugu orain arte, nahi dut ikus dezazuen L-ren ondotik ere bat direla, batzuk. El Jorriaga, Sarriko Juri, hemen bokal artean, Mendiolja eta Arriolja. Eta hau, Michelenak, nire Asperenak ez dira natiboak. Michelenak esaten du hemen aire basko-frantzes, eta horretarako hain justu ekarri dizkizuet soinu audio batzuk, ez Rejakoak, ez duela 1000 urte grabatutakoak, baina bai, hemendik egin beharra dut,
Baina bai duela, bueno, ez hainbeste, Zuberoan grabatutako olha batzuk ekarri ditut, ea ondo ateratzen zaidan. Pixka bat traslazioz baino ezpada ere, errejako hauek nolako soinua izan zezaketen jakin dezazuen. Bai? Ordan, artzain, ez duzu ikusten hor. Bueno, lehendabizikoa da, jarriko dut berriz. Lehendabizikoa da, artzain olha eta olhan sartzian, bai? Olako zerbait. Eta orain entzun egingo ditugu. Artzain olha. Artzain olha. Bat. Olhan sartzean. Olhan sartzean. Pentsatu behar dugu, beste hauek, mendiolha eta riolha, antzeko soinua izan zezaketela. Bai? Hauek dira, benetan Euskaldun asperendunek egiten dituzten, 21. mendeen arte egin dituzten asperenak. Ongi. Eta azken diapositibak izango dira primizia bat aurkezteko, eta publizitate pixka bat egiteko, honetaz gehiago hitz egingo dugu Davidek eta biek mendik hilabetera izango den biltzar batean, den berak iragarritako biltzar horretan, eta da, orain arte Rejaren transkripzioetan ez dira sekula, Rejaren eta bestelako erdiaroko dokumentuetan, ez dira sekula markatu izan tilde grafiko horiek. Agertzen dira batzuk, eta nire ustez batzuek behintzat azentua adierazten dute. Orduan, nik dakidala hauek dira euskaraz markatu diren, euskararen historian markatu diren lehendabiziko azentuak. Hemen dugu hurnaga, hau gaur egun urrunaga da. Orduan, badugu azentu bat, nire ustez, badugu marka grafiko bat, nire ustez azentua islatzen duena, eta gainera eragin duena ondoko silaban bokal bat erortzea. Gaur egun urrunaga baldin badugu, eta hemen hurnaga baldin badago, honek itxura guztia du, hau ez dela zer bat, ustekabeko edo nahi gabe egindako zer bat, marratxo bat, badira gehiago, Trokoniz dugu, hau, nik batu dute, bi lerrotan dago, Trokoniz dugu, hemen beste bat dago, Zaldu hondo bezalako zerbait dugu, Audikana, honek koinziditzen du gaur egungo azentuarekin gainera. Hau abetxuko da, hau otxoko agertzen da, hemen beste bat. Ermua, honek ere koinziditzen du azentuarekin. Hauek orain ez dira transkribatu izan, eta iruditzen zait importanteak direla. Hau ez dakit oso ondo nola ekarri beharko genuke gaurko letretara. Arriolha edo arriolha, ez dakit hori non dagoen. Are gehiago, Davidek modu baten irakurri zuen, eta nik beste modu batean. Orduan, azpurua dugu, hemen honek ere azentua bere tokian, nola baita esateko. Eta gero hau pobes da, hau ez zaigu hain zeratzen, hain ondo geratzen, pobes da eta agertzen da pabes. Egia da, Bezerro Galikan osoan esatzizkia maiz agertzen dela tiletarekin. Errejan ez, baina bestela bai. Eta hau da, uarte edo uarte. Bai, honekin bukatzen dut, aurkeztu nahi zizuen lehendabiziko azentuaren zer hauek, eta honekin emango dut bukatutzat nire hitzaldia. Mila esker. Galderetarako tartea badago, nekina. Siete alfozeseko herriek eta bakarrik haiek ordaindu behar dute Andosko bana. Bai. Eta alban badago este alfoz bat Barrandiz. Eta bertan badago herri bat Andozketa. Hori da nolabaiteko misterio bat, ez? Eta nik uste dut badirela zenbait modu ere izaltzeko. Nik uste dut ez direla kognatuak. Nire ustez Andozketa da de antroponimiko, bueno, harin zagun pentsatzen da. Andozketa da antroponimiko bat, andotz dela izen bat, antroponimo bat,
Eta Andosko ordea, apelatibo erromaniko bat, animalia. Zuk nola ikusten duzu hori? Ez dakit, ez daukatelako eta edo aga edo a edo olakorik. Niri zailak egiten zaizkit alakoetan aritzea, hain justu zuk aipatu dituzun arazoak daudelako, etimologia ez dutelako garbi. Orduan, erantzuna da ez dakidala. Bai? Eta horrekin konformatu beharko duzu. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko oso interesgarria izan da, eta polita bai. Hor mapetan, mapetan kolore, bi kolore erabili dituzu, urdina eta berdea. Makinak eman dit, sentitzen dut, ez da. Bai, Anderroz aipatu duzu, eta ni Anderrozekin ez dute zer nahi, baina justu argitalpen berean, Emiliana Ramosek beste artikulu interesgarri bat atera zuen, hain zuzen goldeari buruz. Eta Emilianak aipatzen zituen 3 lurralde. Bai, bat ekialdeko lurraldean euskera oso garbi, eta hor gutxora bera zuen mapan agertu da horrela, bai morfologia aldetik, izkonposaketa, eta oso... Baina gero, ezkerraldean, esan edete, mendebaldean agertzen zen beste lurralde bat, zeharo, edo gehien bat erromanikoa, ez? Eta gero, berak aipatzen du 3. lurralde bat, eta da Treviño inguru hori, eta hor denetarik dago. Eta ni ara joan nahi nuke. Zezu, eta oso ondo etorri zait, zu asarte aipatu duzula, atzean dagoen enekorekin eztabaida bat izan nuen Twitterren sare sozial batean, ea hor ikusten genuen ja bustidura, normalean goldean antzerako joera erakusten delako, ez? Azpuru eta aizkoeta. Baina aizkoeta dago justu mendebaldeko lurraldean erduaneko harrigarria da hori, eta nola hori horretarako ez. Ez dakit, hor falta zaigu egiteko erdiaroaren gramatika historiko bat. Eta nik animatzen zituen baitut bi ikasle iaz Lekeitioko eta Arrasateko dokumentazioa begiratu zutenak, Abarrategi eta Peredak, eta haiek beren dokumentazioan halakoak begiratzen zituzten. Agertzen zitzaizkien txistukari dunak, sabaikari dunak edo ez. Nire iritzia da rejari bakarrik begiratuta, rejak duen garrantzia aitortuta beti ere, ez dugula erantzunera batekorik izango, behar dugula panorama orokorrago bat, olako gertakariak beren testuinguru geografikoan kokatzeko. Horregatik interesatu zait hasieran mapa zabaletik hastea, handitik txikira egitea. Baina erantzuna da ikerketak falta zaizkigula. Ez dakit zein neurritan izango ditugun 1000. urteko hain datu ederrak. Hori da gure datuen muga bat. Batzutan aitortu beharko dugu, gai horretaz ezin dugula ezer esan. Datu hain fragmentarioekin, hori da esan dezakena. Ikusten duzunez, ez dakit espirituarekin etorri naiz. Bai, etimologia transparente ez duten hitzoiek, pentsa dezakegu beste hizkuntza baten eragina dutela edo jatorriz euskalduna dira. Bai, nik nire sailkapenean, mapa horiek egiteko, egia esaneko modu zabarrean eginak daude, nik sailkatu nituen 307 izen horiek lautan, erromantzeak direnak, erromantze jatorrikoak, eta hor graduazioak ere badira, ze adibidez gaztelu bezalako bat, nik gaztelu euskarazkotzat jo dut. Gaztelum latinetik dator, baina euskarazkotzat du, hastapenean G duelako. Beraz, egin dut sailkapen bat,
Batetik, zer gardena euskara direnak. Bestetik, euskal osagai garbiren bat dutenak. Badago adibidez, Meñano Goien. Meñano Goien hor sartu dut. Goien badaki zer den, baina Meñano ez dakit. Eta gero, hirugarren puntuan, hirugarren zutabean, sailkatu ditut, euskal soinua dutenak, eta hor sartzen dira, lehen aipatu dudan araia, edo jarjahia, edo jagurahin. Ez dakit, naiz ausartuko esatera, hizkuntza diferenteetako hitzak diren, ala euskal estrato zarragoko hitzak diren. Nik uste bi aukerak hor daudela, haien etimologia argitzen ez den bitartean, bi aukera horiek hor daudela. Eta iruditzen zait hemen puntu importantea dela aukerak zein diren ezartzea. Eta orain, hola pixka bat laburbiltzeko, hola esango nuke. Izan daitezke, euskal estrato zarrago baten lekukotasunak, ezin dugulako gaur egungo euskararekin, ezin ditugulako gaur egungo euskararekin azaldu, eta beste aukera da, biztan da, beste hizkuntza batekoak izatea. Baina hainbeste asperenekin eta hainbesteko asperena guretzat euskalduntasun seinale da. Zenbait fenomeno fonetiko ikusita, apustua izango litzateke horietako asko behintzat, euskal soinua dutenak behintzat, edo zutabe horretan sailkatu ditudanak behintzat, euskal estrato zarragoko batekoak izatea. Hori da aukera bat, betiere, eta osatuko dut honekin, betiere kontuen hartuta zer gertatzen zaigun Pirineotako ustezko euskal lekukotasunekin. Antzeko egoera bat da, hitzen analisiaz ari garenean. Euskal soinua dute, baina ez dakit erantzun dudan, zure galdera. Araia zer da? Izango du... Ja. Txoina? Zegoen beste galderarik hortik ez? Bueno, oso interesgarria, hartu duzun bide hau. Ze ematen dit, aitzakia beste galdera bat jartzeko, eta zuk aipatu duzu gaztelu euskalduntzat hartu duzula. Bai. Bai. Suposatzen dut hor ere zaldu hartzen duzula, euskalduntzat. Baita bago eta bago, nahiz eta latinetik datorri. Bai, horiek latinetik datoz, baina euskalduntzat jo ditut. Izan daitezkelako... Baina padura esaterako? Padura begiratu beharko nuke, hori horrek kronologia berantiarragoa du. Agertzen dira biak, ez? Padul eta padura. Eta padura. Hori, padul ez dut sartu, eta padura bai. Eta padura bai. Baina gero... Eta opaku? Opaku, orain harrapatu nauz, ez dakit hori non sartu dudan. Eta beste bat, hori aipatu duzu, ermua? Ermua, horiek uste dut sartu ditu dela, begiratu beharko dut hor dauka, gero erakutsiko dizut. Horiek, ez dut esango no sartu ditudan, enaizelako oroitzen, baina gero erakutsiko dizut nahi baldin baduzu. Dena den, orain aipatu dituzunak interesgarriak zaizkit beste arrazoi bategatik. Mapa zabar horretarako nik nasi ditut erdieroko kronologiak erakus litzaketenak eta zarragokoak. Hori ere hor dago, hori kontuan hartu behar dago. Agian, inorri entzun diozu, agian hor azaltzen dela beste estrato bat, ez? Eta da, esatrako ermu, ez da eremu, da ermu, ez? Bai. Ermo agertzen da erdiaroko erma, ez? Ermo, erma. Eta gero jermo bihurtzen dena. Bai. Karo hemen agertzen da hor garapen fase batean, ez? Eta ez dakit horrek pentsatzeko ematen dizun, ez ere? Ez dakit esaten. Noran zanoan badakizu, ez? Kasua, paduraren kasua, nik ez dut uste hori bago edo saldu eren kasua direnik, ez? Badago beste astarna bat, ez dakit. Bai. Ez da beratzeko, bai. Bai.
Ez dizut erantzun garbirik emango, ezin dudalako erantzun garbirik eman. Bai, beste, ez dakit kopiaketa akatsik topatu duzuen, hori berezik landu duzuen, eta ez dakit Berrozi Javi hori tesiaz geroztik beste bueltarik eman diotzun. Eta gauza bategatik diot. Lenguan, kasualidadez, testu moderno semar batean, aurkitu nuen, La Villa de Berrozi en la Arraia de Navarra. Holaxe. Eta ere zete den uri bat, kopiaketa... Berrozi Juri. Berrozi Juri, kopiaketa akats bat tarteko. Ez dakit bueltarik. Oso ona. Akatsak badira, nik uste dut klasikoak dira, aipatzen dira Paldo, eta hor kopiaketa Faido da, eta Alma, Aima, horiek, lehen zeharka baino ezpadera aipatu dut dokumentoek 12. mendekoak direla, baina kopiaren kopiak ditugula, eta hor bai izan dira. Berrozi Jurirena, enuen pentsatua, uste dut, zut gogoan orain zehazki tesian zer idatzi nuen, baina oroitzea dut enuela bat ere asmatu horrekin. Bai, airean utzi nuen, orduan hain gaizkirez, baina Berrozi Juri izatea ez da txarra. Markatu? En la Arraia de Navarra, ¿sabes? La Villa de Berrozi en la Arraia de Navarra. En la Arraia de Navarra. La Arraia de Navarra ya la saben. Mugan, ez? Arraia da. Bale, ados. Arraiakoa da. Eta Nafarroan agertzen da. Besterik, baldin bada. Nahi baldin baduzu, bukatu zate emango dugu. Bidek egiten ditu horrela, beraz. Mila esker.